ahora vamos a invitar para cerrar como broche de oro de este quinto congreso, invitamos a Begoña Pedrosa, por parte de la Administración, viceconsejera de Educación. Begoña, ongi etorri, zurea da hitza. Eskerrik asko, Vanessa. Bueno, ikusten doia jentea badoala, orduan nik zer esango dodia ez duzuna entzun egun hauetan, ez? Gainera, helduna orain dela 2 ordu, eta Carlosen ostean hitz egitea beti da saia. Después de ti, ¿qué voy a decir, Carlos? Lo has dicho todo ya. Baina bai gustatuko litzaidake lehenengo eta behin zoriontzea, antolakuntzari eta badakite Patxi eta beste batzuk, bai, buru belarri aritu direla antolaketa honetan. Programa ikusi nuen, atzo, hola, aitortzen dut, atzo ikusi nuen programa, eta pentsatu nuena izan zen, tekla guztiak ukutu dituzuela, ez da? Tekla guztiak, berrikuntzaz, adimen artifizialaz, digitalizazioaz, hainbat eta hainbat gai jorratu dituzue. Ez nuen ikusi, eta aitortu egin behar dizuet, gai bat momentu honetan guretzat kezka handia bilakatu dana, gero kuskuseatzen ibilinaz aitorrekin eta batzukin, baina bai aipatu omen da, hitzaldi batzuetan, ongizate emozionalarena, bai? Orduan, horren inguruan gaur nik hemen 2 ordu hitz egin dezaket, baina ez daukagu denborarik eta ez da momentua, ez? Niri gustatuko litzaidaken azpimarratzea da, aurrera begira, jarri dozue begira da, hemen entzundako hainbat eta hainbat ponentziekin, baina niri bai gustatuko litzaidake pitzintxo bat atzera begiratzea baita, ez da? Irakaskuntza kooperatibak oso ondo ezagutzen dudan testu ingurua eta ekosistema, aitortza bat, egin behar diogu hezkuntza sailetik egindako ibilbideari, aitortza bat, ez dezagun ahaztu zuek egin duzuen ekarpena, azkenengoko urte eta urteetan, baina orain jarri behar gara etorkizunera begira, eta hor kokatu egin behar gara datozen erronka guzti horietan. Orduan, Carlosek, berak esandako hildo batetik, esango nuke, kasu honetan, gobernuari, hezkuntza sailari, momentu honetan, erabaki ahalmena edo arauak egiteko ahalmena daukagu nahi tokatzen zaigu marko bat eskaintzea, ezta? Autonomiaz hitz egin du, zuen kezka autonomia da, badakit, non geratzen da gure autonomia, ez? Marko horretan. Baina momentu honetan, ziklo berri batean gaude, ziklo berri horretan aukerak, utzi ditzagun kezkak albo batera, eta aukerak begiratu behar ditugu, momentu honetan marko legislatibo berri batean kokatzen gara. Historikoa da, kooperatibentzat. Eta hor, aukerak ikusi behar ditugu, bai? Baina, araudiaz haratago, Carlosek oso ondo azpimarratu du, daukagu lehentasunak. Lehentasunak non daude? Lehentasunak daude gure ikasleen garapen horretan, gure ikasleen beharretan, eta hor jarri behar dugu gure indar guztia, eta hor ezin gara despistatu, bai? Eta hemen entzundako hainbat eta hainbat ikusi dozu, ez? Adimen artifizialak eskaintzen duena, zenbat aukera, baina ez gaitezen despistatu, ikaslea erdigunean jarri behar dugu bai edo bai, ikaslea esaten dugunean irakaslea jarri behar dugu erdigunean, ongizate emozionalaz ari garenean ikasleaz eta irakasleaz, komunidade osoaz ari gara, eta horretzen gara despistatu. Orduan gu saiatzen gara, Carlosek aipatu duen humiltasun horretatik, marko bat eskaintzen, lan egiteko marko bat, momentu honetan ari gara Euskal Hezkuntza Sistemaren etorkizuna definituko duen plan estrategiko bat egiten, etorriko da, atorren irailean hasiko gara zuekin partekatzen eta ekarpenan jasotzen, behar dugu marko bat, behar dugu ipar bat, bai, zuei pista batzuk emateko, gero tokian tokiko eta ikastetxe bakoitzan hartu behar dituzuen erabakiak, baina gai batzutan bai edo bai, egon egin behar gara. Aipatu dira hemen gaiak. Lidergoa hitz egin da. Lidergo, Carlosek aipatu du, lidergo pedagogikoaz hitz egiten ari gara. Ez edozein lidergo, lidergo pedagogikoaz, eta lidergo partekatuaz, lidergo transformazional, que dices tu. Nik uste hori bada, hausnartzeko gai bat, zeintzu diren, edo zein dan gure lidergo eredua, zuen kooperatibetan. Zein da, sustatzen dugun lidergo eredua, horrazten da dana, berak aipatu du. Has traído a Fulan, me ha encantado que hayas traído a Fulan, he visto que has traído a nuestra Olga Esteve,
a quien admiro y quiero mucho, porque tengo mucha relación con ella, ikerkuntzaz hitz egin du, hemen egon dia bai fakultateak ordezkatuta, eredua asmatuta dago. Badakigu zein dan lidergo eredua, badakigu zein dan formazio eredua, baina orain tokatzen da hori praktikara ekartzea. Bai? Orduan, despistatu barik, heldu diezaiogun, bai, lehentasun horri. Lidergoa, aipatu dau Carlosek baita ere formazio eredua, berak aipatu ditu, gako guztiak. Badago, non dago erronka, hori zelan egiten da, gure klaustroetan. Hor daukagu kriston erronka. Eta kriston erronka, hasierako formaziotik abiatuta, egonaz entzuten oso ondo ezagutzen dudan terrenoa gainera, eta hor badaukagu salto bat, oraindik bete egin behar dana. Hasierako formazioan irtera profila eta ikastetxetako beharrak. Oraindik ere findu behar dugun, hor badago oraindik ere salto bat. Findu egin behar dugu salto hori. Profiletaz ari gara. Ikasle erdigunean, lidergoa ikasle erdigunean, Carlosek aipatu du gauza bat asko gustatu zaidana eta agian hor badaukagu gehiago hausnartzeko aukera, ikaslea jakintzaren garapenean. Igual ez duzu horrela aipatu, el alumno como generador de conocimiento. Hor daukagu ibilbide bat egiteko ikaragarria. Jakintza ikusi dituzu hemen, ez? Ereduak, adimen artifizialen ereduak eta txatak eta egiten digutena gaur egun. Eta hau, aipatu behar dut, da nire inguruan entzundako pasadizu bat, mutiko batek esaten zidan, momentu batean gelak berak irakaslea baino gozekiela. Eta ez da gaitasun handiko pertsona bat, ez? Hor daukagu kriston erronka. Gela zertarako. Gelako espazioa eta ikastetxeko espazioa zertarako. Eta hori lotzen dut, unibertsitateko ikasle profilekin eta gure etengabeko formazioan egiten dugun edo hartzen ditugun erabakiekin. Beste gako bat plan estrategiko horri helduz, bai? Argi eta garbi aniztasunaren gaia da. Aniztasunean daukagu oraindik eta aniztasuna ez dira baliabideak bakarrik. Aniztasuna ez da baliabide gehiago behar ditut honi heltzeko. Aniztasuna dau begirada aldaketa. Eta oin badakizue, araudi berri badatorrela, laizzer etorriko dana, eta hor kokatu egin behar gara, eta kokatu egin behar ditugu gure irakasle guztiak. Ez da erraza izango. Nik uste egin dela, ibilbide bat, aurten gabiltza adimen gaitasun handiko ikaslekin, arreta guztiaren detekzioarekin, horbe bai egon dia tirabirak, zenbat lan, ekarri dozuen, baina urtetan aldarrikatzen dan, zerbait izan da, jarri gara. Eta ez da bakarri baliabideak oso importanteak dira, baina betaurreko berriak jartzea buruz ari gara. Hor daukagu, nik esango nuke, hobetzeko espazioa handia, ez da? Eta gero ebalazioaz, ez da asko hitz egin ebalazioaz, ez dakit egun hauetan hitz egin duzuen ala ez, zintot ezer esan horren inguran, ez naz egon. Baina ebalazioa, zeri buruz ari gara ebalazioaz hitz egiten dugunean. Hemen aipatu behar dut, momentu honetan, ikusten dut hemen legebiltzarreko ordezkaritza bat, hartu dugun bidea, hezkuntza hitzarmen horretan hartu dugun konpromisoa eta elkarlana oso importantea dela, konpromiso oso tangibleak eta zehatzak hartu ditugulako. Eta aitortu egin behar dut, mailu bat daukagula gainean, baina mailu horrek ere lortzen duena da mugiaraztea eremu batzuetan. Ebaluazio marko integral bat egiteko konpromiso hartu dugu, parlamentuan. Ez bakarrik hezkuntza sailean. Hori ere laizzer etorriko da, zeri buruz ari gara, ikaslea ebalatzeaz etengabe ari gara. Zer gertatzen da irakaslearen ebaluazioa baz? Nola egiten dugu irakaslearen ebaluazioa? Zer da ikastetxearen ebaluazioa egitea? Zuzendaritza taldeak entzun dozue baita ere ikastetxe publikoetan marko berri bat daukagula eta araudi berri bat daukagula zuzendariak formatzeko eta ebaluatzeko. Ikastetxe publikoetan bakarrik edo gure sistema osora ekarri behar dugun markoa da. Hausnarketarako uzten dut, Baina berriro ere, hasieran esan dudana ekarri behar dut harira, eta da aukerak, hobetzeko aukerak. Sistema hobetzeko, ikasleak ahalduntzeko. Irakasleen ahalduntzeaz asko hitz egiten dugu, eta ikasleen ahalduntzeaz gehiago hitz egin behar dugu. Behar dute espazio bat dakitena konpartitzeko, gehiago.
eman behar zaie, espazio gehiago eman behar zaie. Eta hori lotzen dut eraldaketa pedagogikoarekin eta berrikuntzarekin, gaur ez daukat denborarik horren inguruan hitz egiteko. Hurrengoan Patxi gonbidatu ponentzia bat ematea, eta ez, bai, orduan, eta bukatzeko eta borobiltzeko ze oso nekatuta zabetea, ez? Guretzat momentu honetan, presioa dago, tensioa dago, bai, eta zuetaiko batzuekin egon hitz egiten lehen, baina ilusio handia dago. Ilusioa eta motivazioa hoberena emoteko sistemari, momentu honetan hitz egiten ari gara Euskal Hezkuntza Zerbitzuari buruz, nik uste dut hori, hemen zaudeten ontzat, kooperatibat zaretela, gehientzuenok, postekoa dela, hitz egitea zerbitzu publikoaz eta berriro ere bueltatzen naz, zenbat urte horren inguruan hitz egiten eta hausnartzen. Daukagu aukera bat, eta baliatu behar dugu aukera hori, etorkizun hori ondo definitzeko, eta berriro ere jarraitzeko eragiten, hori da egiten duzuena. Eta kooperatibetaz hitz egiten dugunean, gaur ez diot entzun Carlosi honen inguruan asko hitz egiten, eraldaketa sozialaz ari gara. Kooperatibak azkenean hortik etorri dira. Orduan ez dezagun ahaztu hortarako gauzela, eraldaketa sozialerako. Sistema osoan, baina bereziki, zuek hor daukazue, historia bat, jarraitu dezagun gizarte hori eraldatzen. Zorionak, mila esker, eta hurrengora arte. Orduan. Eskerrik asko, Begoña Pedrosa. Irakaskuntza kooperatiben 5. kongresu hau eisten laguntzeagatik, eta zuk aipatu dituzu, etorkizunari begiratzeko betaurreko berri horiek, kongresuaren kitearen barruan zeuden betaurreko horiek bai. Hemendik jarrita aterako gara. Eskerrik asko zuei, kongresu honetan parte hartzeagatik, benetan, espero dugu aberasgarria izana, eta dudarik gabe baliogarria ze une historiko honetan erronka oso polita daukazue, irakaskuntza eguneratu ahal izateko, gizarte honen eguneraketen eskutik joan ahal izateko. Eta ziurrenik, etorkizuneko irakasleek esan duten moduan, hemendik dudarik gabe aterako da ogibide honen berprestigiatzea. Así que erronka ederra, eta lehen esan bezala, animo, eta mila esker plazerra izan da kongresua aurkeztea.